Otsailaren 14an, ostiral honetan, iluntzeko 8etan, Gernika Lumoko Elai-Alai aretoan, Gernika antzerki taldearen El Banco Redondo antzeslanaren proiekzioa izango da. Bere garaian, Liceo Antzokian taula gaineratutako lana Elai-Alai proiektatua izango da, eta arrakasta handia ikusita zuzenean ikusintzuleek zeluloidean bizi izango dute antzeslan hau. Aktoreak Gernikako antzerki taldeko kideak dira, zuzendaria Vicente del Palacio, grabazioa Zineklubaren eskutik eginda, muntaia Doru Prikasairu eta Pedro Duranaren eskutik. Gogoratu, ostiral honetan, iluntzeko 8etan, Gernika Lumon, Elai-Alai aretoan, El Banco Redondo, antzeslanaren film emanaldi. Egunon, permitid que nos presentemos. Yo me llamo Busturia, he nacido en Madrid y soy la hija de la viuda de Ángel Allende Salazar. Este cofre contiene la historia de los inicios de Astra. Aquí tienen, señores, sus bebidas. Vamos a ver este copazo aquí. Gracias, señora de don Juan Esperanza. ¿Qué le sirve?